Irailaren bitik euskaltegize hemen, Murutatorre instalazio barrituetan emoten hasi die bierrean, eta eraikin historiko hau espazio moderno eta irisgarria bihurtu dugu, eta birmoldaketa honek herriko ondareari balioa emoteaz gain, pertsona gehiago euskara ahalik eta baldintza honetan ikasi ahal izateko aukera ezin hobea be eskaintzen deuzku. Euskara bultzatzeko Durangoko udalean dugun konpromisoa argia da. Euskara funtseskoa baita euskal kultura mantentzeko. Eta gure erantzunkizuna da ikaskuntza erraztuko dauan tresna edo baliabide eskaintzea. Azpiegiturak ez ezik, euskara gure eguneroko bizitzako alderdi guztietan erabiltzeko eta gozatzeko benetako aukerak sortzeaz be bagabiz berbetan. Beraz, ikusten gabizan lehenengo emaitzak benetan pozgarriak die. Euskaltegiko matrikulazio kopuruek gora egin dau, eta hasten ari dan interes hori oso seinale positibotzat emoten dugu. Bide egokian gagozala uste dugu. Euskaltegi barritu honetan aste batzuk daru ez lanean, eta ikasgeletako giroa oso ona omen dala esan deuzkue. Ikasleak eta irakasleak ahalik eta gehien aprobetxatzen hasi die instalazio barri honek eskaintzen dabezan gaitasunak edo baliabideak, eta horrek pilo bat posten gaitu. Gainera, aprobetxau gure dut aukera hau, dan eskerrak emoteko. Izan udaleko teknikari, izan irakasle, izan administrari, guzti hau benetan eskerrik asko. Zuen lanari esker, euskarak bizitzarako funtsesko parte izaten jarraitzeko eta bere etorkizuna sortzen eta bermatzen ari gara danon artean. Lehenengo eta behin, zueri eskerrak emon, ona etortziegaitik, etxe berri dotore honetara, baserri honetara. Eta Pauleko ondo esan dauen moduan, ikasturtea guk trasladoa uztailean egin gendun, eta ikasturtea hasi dugu udako ikastaroakin, hasi gendun, behintzat estreinatu gendun irailean. Irailean egon gara udako taldiekin, eta horreri amaiera mongeuntzien pasaden hastien. Eta gaur bertan, ikasturte barri ere hau da, 2024-2025 ikasturtieri hasiera emondotzegu. Impresioa iraileko ikasliena oso impresio ona izen da. Lekuek talde gitxitxo hau eukidoguz, eta orduen leku asko eukidabe gela diferentiek erabilial izen dabez gauza diferenteak eta itxeko, eta gaur goizeko impresioa be, impresio ona izen da. Egiz esan, zindugu guzurrik esan, etxea dotorea da, bai? Eta matrikulazioa ikasturtekoa irailen 20 amaitu zen. Baina horrek ez dugu esan gure ateak zabalik ez dauzenik. Guk normalean ez dugu izten matrikulazioa taldeetan lekua badau. Pozik gauz, instalazio berri izan gauzelako, eta baite eurtongo matrikulazioa igezkoagaz konpareta nahikotxo igo dalako. Igez baino, 60 ikasle gehiago deko guz. Eta guretzat hori oso importantia da. Horrek erakusten dozku, leku barri jebe kontuen hartu dela, eta horretaz aparte urtietan eskaintzen dugu zen moduluak, eta egiten dugun lana, neurri baten ikusi egiten dela. Orduen, ikasturtonetarako sortu dugu zen taldiek, izen die, abateko taldeak sortu dugu, bat goixean eta beste bat arratzaldean, eta goizez da arratzalde sortzien arrazoia izeten da, gero eta jente gehiauk eskatzen da bela txandaka aritzeko aukerie. Eta orduen ez dugu ikasle galdu gure. Eta aurten adibidez, eta ize ikasturte guztizetan, baina aurten maila guztizetan, abaten bat goizez da beste bat arratzaldez. Abin maila badeko goizez, beste bat arratzaldez. B baten 3 talde dekoguz, eta bat goizez eta 2 arratzaldez. B-bin 2 talde goizez eta 2 arratzaldez. Eta C baten dekogu kopururik handizena. Horrek erakusten deu, jentiek euskera jakin badakizela, baina ondino gure da bela landu, euren testu inguruen, euren lanien, ikasketetan, euskera landu eta jasoa gure da bela, eta titulazioa, ez dugu guzurrik esango. Ez dukoguz bakarrik modulo arruntak, hau da batetik ze baterakoak, guk talde espezifikoa badekoguz. Eta azkenengo urtietan ari gara talde espezifiko horrek lantzen. Jubileuen arloan,
bi talde gazibili gara azken urtiotan, aurten 3. gaz hasi gara, gaur goixien hasinaz neu. Mintza lantzeko bi talde dekoguz, bat goixien eta beste bat arratzaldien. Aiza taldeak eta aiza taldiek dire 60 orduko harrera ikastaroak, migratzaileek gure herrien integratzeko eta lehenengo kontaktu eukideizien euskeriegaz. Talde bat, igezko ikasturtean eukidugu eta mantenidu iten dugu, jarraitu iten dabe, eta bigarrena sortuko dugu San Fausto hostien. Eta gero, azkenengo eskaintza egiten dugune da autoikasketana. Autoikasketan normalien nork hartzen dau, aurrez aurre etorri ezin diren pertsonak, bai? Eta 10 bat pertsona dekoguz. Gehien bat, goi-mailako jentiek aukeratzen dau, segaitik. Autoikasketan etxean aritzeko autonomia apur bat behar dalako. Eta ostera, abatekoak gizinetan eskutik helduta, eraman behar izeten dozuz ez galtzeko. Gitxi gora bera horixe da gure eskaintza, guk lortu dugune, eta, honek erakusten dozku matrikulazio igotiek, eitien gabixen lana, ondo eitien gabixela, horregaiti postu gara, eta nire ustez, eta euskaltegiko guztizion ustez, hau posible izen da, bai eraikin berri zen gauzelako, baina nik uste du batez importantien adala, oso lan talde profesionala garela. 31 daroa daznik, orduan, 31 gora urte dara guzdanok alkarregaz lanien. Azkenien, alkarregaz koordinatzen dugu, alkarregaz lan egiten dugu, eta hizkuntza berien berba egiten dugu lanari jagokon arloan. Orduan ipetzetan dut, horreri emon bilakola garrantzize. Udalaken jaben alegineri, eta gauzen langileok egiten dugun lanari. Zalantza barik, zeue barik honek ez dau funtzionauko. Argi dau. Euskaltegizen egiten ezabizien lana oso positiboa izaten ari dala, eta partekatu dozu zandatuak horren adibide uka ezin adi, ez da. Zer esan, Durangoko udaletik oso arrogago zala proiektu hau hasten eta euskara ikasteko interesa duten pertsona gehiago hurbiltzen direla ikusita. Eta ez nuke aukera galdu nahi, ondo esan dozu moduen, ez da, herritar guztiek parte hartzera, proiektu honetan parte hartzera gonbidatzeko. Euskara ikasteak ez teko adin mugarik, ez teko egoera mugarik. Euskara guztiziona da. Eta gure nahi alitzake euskerak, jende gehiago gana heldu araztea. Esan dako, eskerrik asko danoi, benetan zeuen babes eta parte hartzea gaitik. Gu gure aldetik ilusio handiz egaz jarraituko dugu lanien, Durangoko euskaltegia kalitatezko erreferente izeten jarraitzeko, eta euskarak, gure hizkuntza danak, hasten jarraitzeko. 7 irakasle gauz. Irakasle horren artien, 6 die irakasle eta bat zuzendarize. Baina zuzendarizepe klasik emoten dauz. Hori urtero ataraten dugu estadistikie, eta 180 bueltan emakumezkoak die, eta hori beti aurkezten dugu, kudeaketa txostena aurkezten dugu juntan, eta 100 handize emakumezkoak die. Momentu honetan 248 inguru, baina konteu barik aizakoak ondino San Fausto hostean hasiko diela, eta apuntatuta dekoguz 15. Egin behar duguna da horrekaz 15akaz ordua adostu. Eta 15etik igual gelditu algara 12, edo igual 15, bakotxak bere margena dekolako klase ordutegize epinteko.